laizten kurtsoa bukatuko dugu, eta badakizuz esatera dionek. Bere aitonaren etxera joko dela uda guztia pasatzera, horrek esan nahi du ez dudala iraia arte berriro ikusiko. Baki! Bai, ideia bat izan dut. Ba, gelako lagun guztien marrazki bat egin dezakegu, eta horrela, uda osoan zer, ez ditugu ahaztuko. Edo gelako paretan jarriko dut. Hori da. Marrazki bat, marrazki bat! Ba, egin dezagun amendik. Ebare! Ai, Martin ber lagunduko dira zu. Ai, toma! Marika la hombre Cristo ni de ella por ella que está teniendo.